Esnebeltza taldearen kantu batekin jarraituko dugu. Euskaraz bizi nahi dut dio kantu honek, eta esan behar dugu urrengo taldekide hauek jarraitzaile ugari dituztela. Izan ere, irakaslearen laguntza izan dute, musika gelan prestatu dute euren gaurko ikuskizuna, eta gurasoak ere hortxe izan dituzte momentu oro laguntzen. Eta azkenean, iritsi da, eurendako momentua, txalo bera honekin, taula gainen hartuko ditugu, eta datozela, Euskaraz bizi nahi dut kantua, bestera! Torri! Bueno, kamiseta da guzti! Hartu lekuak! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Ondo, ondo, ekipo! Bueno, zer moduz? Torri ona, torri nirekin. Ondo? A ber. Bai. Ondo, joan da? Bai. Bueno, claro, es que letra daukazu hemen idatzita. Horregatik ez duzu, ehaztu, ez da? Ez. Zai, izan da letra ikastea edo, zer? Ez. Ez, erresa? Bai. Nik hor barrutik gutxi entzun dut, baina ondo, eh? Ondo, guztia badakizue? Bai. Bai, lehen esan didazue, a ber, zein eskertu nahi diozuela? Mariana. A, bitu, badago hemendik? Bai. Non, ikusten duzu, Bitu, pues eskerrik asko, ez? Txalo bero bat, erari bero bai. Bueno, eta dantza, zer moduz? Ondo. Ondo, ikasteko zaila izan da edo zer? Ez. Zuek asmatu duzu pausuren bat? Ez. Bai. Bideoetatik edo zer? Ba. Asmatu duzu pausua? Bai, azkena bakarrik. Abitu, oso ondo. Oso ondo, ekipo. Bueno, pues emango diogu pausu rengoari. Oso ondo. Txalo bero bat, haientza. Txalo bero bat, hori da. Boskote horrendako primeran egin dutelako.